最前线。国台办发言人朱凤莲26号接受采访的时候表示，台不委会在24号的所。 Sono le aree popolari del Covid-19 che le autorità sanitarie stanno provando a contenere con misure come il divieto d'allontanamento e di ingresso, assicurati grazie ai posti di Botara begira Gurutzatu baino lehen 360 graduetan arriskuan ondik etorriko den Ta saiatu naizen arren nik jata ez dakit zerren zen Nupabilatzaile guztietan ez dut aurkitu ezer Nor hau nor zer nor nanta zein propaganda beteka da Teoria bila dira Ordain saria balego bezala Totoa azkena osasun materiala erosten Horteko nazioarteko lehiaketa Olimpiar jokoen trukeko bazulora bueltatuz Hogeita bat garren mendean Zuan beharrean eskuak telebistan berotuz Dan eroni ez dago salbu Hementxe atarramendua Normala baino errezagoa egin behitzait Konfinamentua baina eskin guztietatik sortu da zerbait bizirik Utzitako lekua ez baita geratu utxik Narrastiak zutik, txoriak zolutik, basurdeak kaletan bihurturik Izurde saldo bat portuan salto kalotxabeki Kaleak iazki begiratuta, daude zatituta, daude zenbatuta Pausoak denak mai joko batenak Monopolian ikusten arauak berdin diraute Baina berdin irabazle Berriz argi geratu da zein diren lehentasuna Isunak arrazoidunak edo ez da baitatik aratako Herritar alda arduraduna Boterea darabilena baino gehiago Zein da erantzukizuna Mendekoaren etxean bakarrik egin dezakenean Zuk uzten diozuna Etorkizuna zeinoten Argi baino gehiago ilun Grafiken bintzat diote Ezertxo ere ez dela ziur Arrasto bat daramate Gorriz gora bera asko ditu Tximistak dirudite Burura erorko zaizkigu Baina eskin guztietatik Sortu da zerbait bizirik Utzitako lekua Ez baita geratu utxik Narrastiak zutik, txoriak zolutik Basurdeak kaletan bihurturik Zaditugunak hankabi Ondamendik